Eta gero berriro 1900 eta laro eta batean, urtarrilan, barri atxilatu duen. Orduen bizi ginen beste etxe baten Izurtzan baserrian, Erduetan, eta lehenko antzera, goizaldeko iruretan, lauretan, erolako zerbait, kotxe batzuk agertu ziren baserrien, paisano frantzitza, kotxe turismo normalak, baina orduen borra zubile esan Polizia Nazionala. Eta, etxien miatu da bien, eta sartu ziren kotxera, da eraman duten Indautxoko komisaria. Etxetik urten eta Durengoko autopistako sarreran area de servizio bat zegoen, han hasi ziren galdeketak, galderak eta golpe batzuk. Jarraitu gendun eta eroen urten Indautxoko komisariara. Komisariako Indautxun aurreko detenzio asko paraute, askoz be gogorra ero tratu txarra, baina ja metodikuek eta ja ezien aztokeritza batzuk egitie, joti. Ea zan apur bat beste tratu txarra desberdin. Eta, goizaldeko lauretan, horretan izan sartu ziren gela bateran, gela hundia, 6 edo 8 poliziak izan ziren, paisano jantzitza zegoen, eta mai bat zegoen, eta esposatu izan hankan atzetik, eta ez hostien bueltak emateko, mai inguruen bueltak emateko. Ni hasi nintzen bueltak ematen, ez duko takorro horiek ez dute, ez da zezan zin hori zen maden pole izango zan, nire oso luzea izan zan, nire eta izan zan oso luzea, da neko luzea izango zan da, ze golatzen az, buelta emoten nada zan lekutik, izerdi tantak markau itzen zila da, azule joen, eta, bueltak emotenan, eta, eurek inguruen egoten ziren, eta pasau itzen nien baten onduen, golpe bat, beste golpe bat, da azkenien, ja negoen guztiz jota, da esan nuen, no puedo más. Da gogoratzen daz, batek ez hauztela, que no puedes más. Los chinos dicen que cuando una persona dice que no puede más, todavía puede correr un maratón. O sea que sigue. Da, jarretxu nuen alnuen moduen, eta baina enitzen oso ondo amaitu, ze gogoratzen az, gero zeldara jueteko gela hortatik zeldako pasillora 3-4 eskilera zegoezen, peldaino, eta eure lagundu eustien zorlaldatik ebatute zeldara eramateko. Eta, zeldara sartu nuten, egon nintzen, eta, ni orduen, kurioso zan, baina laneko bajan negoen. Eta esan zen, bajan negoela eta medikazio eta horretan nebilera hartzen medikazioen. Eta lehenengo gabaz, hori gaba hortan, manta bat emortien. Baina hurrengo gunien, hori esan da ero, mantare kendu zien. Eta, gero jarretxoa dien, han Indautxun 8-9 egun esan, uste otorduen topi 10 musala, atxilotute gotego. Eta, han bai hurrengo gunien eta hurrengo egunetan eskei hostien goratzen az beste pixu batera igon hostiena, eta burdin bat ipina bien armario, arropa aldaketak, erolako zerbait egite, horren itxurian zeukien armarioek, burdin bat ipina hostien, armario manien, eta esposatute burdinen ganien. Orduen,
apenas heltzen ditzen lurrera, hankaputagin. Eta, bueno, han galderak, interrogatorioe, kolpiek, eta, bueno, nahiko luzerako gauza bat izen zen. Gero beste egun baten poltzi jozien bilitzen bi aldiz, oso horra. Zer da poltza egitea? Esposatute eskuekatzien, horako sila baten jarritzen, eta eurekin inguratute, galdeketak hasten ziren, eta espazan euren gustuko erantzunek, poltza, plastikonkozko poltza handi bat buruti sartu, eta zanban inguruen, eureke eskuekin, lotu sakatu itxabien, aizie sartzeko, eta, karo, zu inmobiliz, esposatutatzien, eta, bueno, kitaldize, ez dakit kalkulatu zen denporan, poltzie, baina, azkenien ezin eguna arte, eurek ikustea binien, barrido kendu itxabien poltzie, izteabien minutu batzuko galderak egiten, eta berriro ere, euren gustuko erantzunek espazien, barrido poltza ipintxabien. Eta hor oso sensazio oso horrak. Ze azken baten, golpiek eta, bueno, ni beste era batera ikusten aban, nik nire buru barruenero, pentsetan aban, holako golpiek eta holako txaltutxarrak kapazan itzela soportatzeko. Baina poltzi eta oso beste sensazio batzuk egoten ziren buru barruen. Gero beste egun baten eraman duten horako sotan antzeko batera, da suposatzen dut izango zala lekue kotxiek, ero patronak, ero garbitzagien lekule, zan tipo garaje bat, horako zerbait, eta horako fregadero hundi bat zegoen, eta, bueno, eraman duten ara, eta hasi ziren grifo zabaltzen, betetzen aska antzeko zerbait. Eta mehatzu dituen bainera esaten dena egiteko. Holako komentarioek. Si lo de hasta ahora te ha parecido duro, prepárate porque ahora va a ser peor, da holako zerbait. Eta galderak egiten. Baina, azkenien, baineri enuen jaso tratu txarro hori. Forenseren batek, mediku forenseren batek ikusi zintuen hor edo ez? Bat ere ez. Nirekin bintzet, esan egon ez forenserik, ez inorrez. Da horrek egunek behatzi, sortzi tapiko edo behatzi egunolako zerbait izan. Azak egun moten goiz baten hartu ziren zeudan, eta ez hauste egolako zerbait, tienes que venir con nosotros. Ni enekizen, enekizen sortzi egun, beratzi egun, ni banekizen orduen 10 egun salatoki. Da eneko hurbil egongo nitzelakela, hori komunitzeko, baina enekizen zer behatz. Eta tarra nauten handik eta sartu nintzen kotxe baten euregin, eta Madrid aldera, esposatute, Madrid aldera eraman duten. Hor bitartien, hor, duen niren eskalagune goina ondori edana, amakin, bate-batekin, amakin, bate baino gehiago, etorten ziren, erropa garbizek, dara ekarten. Baina ezaren jasotzen hartzea bien erropie, nire ez dozien emoten, eta eurei ere ez, zarra eragiliteko dena. Horren, bueno, ni badakite, sasoi hartan, behaz korpus eta aurkeztu zola, baina, bueno, nik behatzi egun nina esanan, goiz baten egunez jain, kotxe batera sartu nintzen, eurekin eta Madrilera eraman duten. Madrilen zuzenien karabatzelera. Nintzen pasau ez Audientzia Nazionaletik, ez orduen zegoen
segi duen Karabantxelela. Eta Karabantxelela lehenengoko protokolo bete, afiliazioa, gauza kendu, huella datilarrak hartu, Bilbon ere bai hartu ziren huella datilarrak. Eta, hori, ensegida pare bat ordu bero inabezanan, ez da gizelan esatu ziren, horako, en recepción, horako, gela arruntara sartu horretik. Eta gero, gelara, galeriara, beste, orduen, 3. galerian zegoen preso politikoek. Eta han 3. galerian ara sartu duten. Eta han egon nintzen 11 hilabete, holako zerbait.